Aizue, abesti hau oso polita da, baina ez da guk orokorrean erabiltzen duguna. Berriro hasiko gara, ea gauzak ganoraz egiten ditugu. Bat, bi eta hiru! Bra, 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 hau ere polita da, baina ez da gurea. Bat, bi eta hiru! bra, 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 bra. Bra, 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 bra. Hiru abesti, hiru akats. Ea espabilatzen hasten garen. Eman egurra! Aizue, nekatzen hasi gara, Merezi dugu gure abesti kutxuna entzutea. Bo. Martxa! Azkenean bai, gauzak tajuz egin ditu. Bazen garaia, orain kantxa libre utzike dugu artista printzipalei. Kaixo! Iepa moñoñoa! Mirri, txiribiton, bai? Klasiko bat kantatzeko gogoa daukat. Jopelas, klasiko bat, txirri. Hone, klasiko esaten duenean, dardar batean ezten gara, Eiztiego esertiakin nahi, Mozartela eta Beethovenikorekin, Guri martxa uten zein. Ez duzue ezer ulertzen. Entzun, nik sagarra esaten badut zuek? Beraz, manzana. Nik ikatza zuek? Karbon. Mujer? Andria. Eta hombre? Gixo! Txirrita, mirrita, txirrito. Sagarra manzana, ikatza karbon. Mujer Andria eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Txingonak zue txirri, jakin zuta hon. Besteak mirrita txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Txingonak entzuntzazue nire izena. Nire da munduko guapoena. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon. Hau dugu gure txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton.
Shanti, shanti, chiribi, chiribitano. Shanti, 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 chiribi, chiribitano. Shanti, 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 chiribi, chiribitano. Shanti, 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 chiribi, chiribitano. Lagunok, etapa berri bat zabaldu behar dut nire bizitza estudiosoan. Nire giza formakuntza osatzeko munduan zehar bideiatuko dut. Agur eta ohore Euskal Herria. Ondo izan. Agur moñoñoak, badakite Euskal Herrian izugarri maite nauzuela, baina aizue, munduko beste lekuetan ere merezi dute supermirrirekin disfrutatzean. Beraz, manoa, manoa. Beraz, ongi bili eta noiz zean behin aldatu kuleroak maripili. Kontxo Mirri, orduan, biok atzerrirako aztik, orduan? Aduanan atxilotuko haute babolio. Gezurra bazirudik ere, Mirri. Faltan botako dut, bai? Nik ere bai. Mundu osoan iztiet nire tamainako beste txotxolorik aurkituko. Tira, Mirri. Tira, Mirri. Ez hausartak izan behar dugu. Kementsuak. Ez dezala inork, ez gaitzala inork negarrez ikusi, Mirri. Kokoteri ainonago nire makinari lanbidearekin. Oporrak hartuko ditut. Hawaii. Ze, guai. Guai. Urrutira hoa orduan? Bai. Oso urrutira? Bai. Oso. Tontakeria gutxiago, beti elkarri mokoka ibiltzen garata. New Yorkera joango naiz, rapeatzera! Matitxa, ez dizu inoiz izan, baina sudurtzuluraino gaude zure raparekin, Vale. Aizuen, astuta zaudete. Rapa oso martxosoa eta divertigarria da. Baina ez zuten zue bezalako basurdentzat asmatu.
se muere en el alma cuando un amigo se va. ¡Ole! Cuando un amigo se va, algo se muere en el alma. Cuando un amigo se va, algo se muere en el alma. Cuando un amigo se va. ¡Ole! ¡Ole! Ai, Txiribiton, bai. Arrazoi duk, Txiribiton. Ara, alaitasunakin eta humorerekin bidaiatzea, asko ez hobeagoa dela pizten pentsatzen dut, Dindanton! Dindanton! Atzerrirako bidaia irtetze hartago! Txiki-txikia duk, nire tamainako amirri. Kendu eskar, azto xerori nire biztatik bestera konplaketa dena aterako izkiatela. Ale, alde! Ea batazela. Dindanton! Dindanton! Atzerrirako bigarren bidaia irtetze hartago! Dago! Mesedez, antigualeko Ferrari eta ferreteria. Txiribiton igotzen bada, amortiguadorerik gabe geratuko da eta... Ai. Dindanton! Dindanton! Atzerrira joan nahi baduzue, espabilatu! Kontxo! Tira, behintzat gu ez gara hegazkina biliko palakaidasi gabe. Aizue, New Yorkera jet pribatuan joan nahi dut. Eta ez mandouli triste horretan. Venga. Ala! Alde. Horrekin ez goa, senyora. Dindanton! Zuek ez zoazte inora! Euskal Herrian geratuko zarete! Pelipon eta hor konpon! Ez dago eskubiderik. Nire oporrak zapuztu dituzue. A fastidiarse. Bai. Ba, Felipe gainean igota ibili nahi duena, jakin dezala trena 40 minutu barru aterako dela. Matixa, hartu trena eta guazen hemendik. Hombre, ez dago eskubiderik. Oporri gabe gelditu, eta gainera Felipe nibili beharra. Hala, guazen. Hop. Berrogei minutu bakarrik. 40 minutu, eta zer egingo dugu bitartean, Zer, Txiribiton? Zer dio, Txiribitonek? Beraz, txirri, ide babuan argixagok? Zer, cuidaos! Kontxo, ez da filosofia txarra, Txiribiton. 40 minutu falta direla? Ba. Cuidaos! Daritzen gara goxokiak aten,
komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen. Denak galduta ere eskarak eskatzen. Zein da gure leloa? Asteburu amaituta eskolara buelta, Gure kalbarioak askenik estuta. baina ezin egon bat beti ozpinduta. Zein da gure leloa? Dutxatu behar dugu ia egunero, Jaboia begietan sartzen zaigu gero. baina gure negarrik ez inork espero. Zein da gure leloa? Katarroa rapatu muki eta guzti, Doministikua egin taurrekua busti. edukazioneko gauza ez dirudi. Zein da gure leloa? Patxi Laborda dantzari famatua zara, ezta? Eta zu Pepitxo... Ez da, zu dantzaria zara, dantzaria. Ni Fred Aster Astondoaren lenguzu txikia naiz. Zue Dantzari bikaina. Dantzari hona dela pentsatzen zue? Bai! Bueno, Bai! ni hain naiz sobera fidatzen, eta berez gaur dantza bat erakutsi beharrean pausu bakarra erakutsiko dugu. Primeran. Eta, baino, modu ezberdinetan egiten da, Hau iparralden asko ditu dute, baino modu ezberdinetan. Tori, hau behar dugu geroko, bai? Hontan ere trebea naiz. Horta, gero erabiliko du hau, eta ikusiko duzu ezertarako. Begira, pausua deitzen da erdizka. A ber, zuek esan bertzue. Erdizka! A ber, Erdizka! eta pausua horrela egin daiteke, perfecto. Ba, bi, iru, lau, beste aldera. Bat. Bi, Iru, lau. zei Pepitxo, ongi? Bueno, hori baldin Fácil, bada, hombre. falta den bakarra da dantzatzea. Erdizka. Musika badugu, ez da? Paixo erdizka. A ber, orduan, musika azteko, leheno, esan behar da, hitz magikoa. Erdizka, esan. Erdizka! Fundamentos, agindu behar da pizka bat, a ber! Erdizka! Amie badakie trinku trampu egin. Bueno, ongi! Erreza, erreza. Erreza. Batxeta A ber, orain, ikusi, Erne. Egin, aiurdia, urde orain, zue! Guazen. aiurdia, Lau. Bat. buhame Pizka bat zaiago! buhamiak erosir lauso zeta dogia. Zue! Lagunari saldu dio boso zeta. Pizka bat zaiago! Atzetik! Erreza. Atzetik! Urde Venga, hor! aiurdia, Bueno! urde buhame Zaiago! Venga. Bueno. Geroz eta errezago. Venga! Eta orain! A ver. Bueno. Hau da zu! Venga. Pasua, hemen jarri! Abiatu nahi. Utzian! A ber! Ha.
A ver, ikusi ondo, Kontu, Hau, begira. Zue! Orain! A ver! Ikusiko duzue! Eman! Benetan dantzari txarra bube, Pepito! Txalo handi bataren dako! Oso handi! Habo! Eskerrik asko! Habo! Habo! Kaixo, arratsaldeon. Kaixo argi! Ei, begira zenba jende daukagun gaur hemen. Baina lehen da bizi. Ez aiotzu zerbait polita Eibarreko neska guztiei. Ea, esan. Kaixo, nire azukreko askorrak! Oso ondo. Orain, mutiko guztiei, ez aiotzu zerbait. Kaixo, salseroak! Orain, amatxoi. Kaixo, atxoak! Nola atxoak? Atxoak? Atxoak ez, Gale, zukergan! Bueno, tira. Orain, ez egizu zerbait polita, baina orain, aitatxo guztiei. Kaixo, buruzoiak! Nola buruzoiak? Zoiak? Zuge zala elgi! Zin! Ieri gage! Bueno, tira. Utziko dugu, bromaz aparte, eta orain, zan. Zer egingo dugu gaur hemen? Bai, zer egingo dugu? Magia truko bat! Ei, magia truko bat! Niri asko gustatzen zait magia, eta zer truko egingo dugu? Agegira, zuk aukeratutako kartagat? Bai, nik asmatuko dut. Benetan? Bai, tira, eta nola egingo dugu? Hartu karta nire boltsikotik. Zure boltsikotik? Hartu duzu? Bai, hemen daukat karta. Eta orain zer? Aukeratu kartagat. Matin, zer? Hemen karta bakar bat dago. Bai, zer nahi duzu? Ordaintzen didazunarekin, Tira, bai. Karta bat. Eta orain zer egin behar dut? Nahastu. Nola? Nahasteko? Baina karta bakar bat dago. Nahastu? Ez dakizu nahazten ala? Bai, badakin nola nahazten den, baina tira, nahastu! Bueno, karta bat nahaztuta, eta orain zer egin behar dut? Erakutsi denek ikusteko. Oso ondo. Tira. Zure karta da... Ez. Ez begiratu, ez egin tramparik, Berriro. Zein da nire karta? Zure karta da... Ei, baina... Ez begirat... Ikusten baduzu Matinek trampa egiten baldin baduela, abizatu fuerte konturatzeko, Bale. Matin, zein da nire karta? Zure karta da... Zure karta da... Baina! Jolin, elgi! Ez egin hori, Gale, zukargan! Mesedez, pentsa ondo. Zein da nire karta? Zure karta, gat, eta hiruaren artean dago? Bat eta hiruaren artean? Ez. Hiru eta bostaren artean? Hiru eta bostaren artean, ere ez. Bost eta zazpiaren artean? Bai. Jazta. Zure karta zeila da, Bai, nire karta zeila da. Ze hona naizen. Marcel gaina hogeagoa naiz. Bai, baina hori oso erreza da. Zera? Hainbeste galderarekin edo gonor egin dezake, baina orain egin beste truko bat. Oso truko bat? Bai, ea, ze truko egin dugu? Kentsa
ezazu kartagat. Nahi dudan karta, nahi duzun karta. Listo. Ezta? Bai. Zure karta, nire karta zer? Hemen barruan egongo da. Hemen barruan, gai. Benetan, sartu eskua. Haze ondo, hemen, sartu eskua. Ea guazen, bat, hemen badago zerbait, bi, eta, hiru. Zer dago hemen? Zemin, Martin. Arratu jentzako zepo bat, ze trukona, zemina trukona, broma txarra. Guazen hemen di, hona da ez. Agur, gero arte, mesedere, zemina, guazen, batxu. Zagarrak, zagarrak, zagar freskoak, haupa! Nor nahi ditu nire zagarrak, zagar fresko eta zoragarriak, zori zagarrak, zagar gozoak, zagar zoragarriak, zagarrak, haha! Erosi beldurri gabe nire zagar zoragarriak, zagar freskoak, zagar gozagarriak, merkeak! Tomateak, tomate freskoak, gorriak, epa, tomateak, tomate gozoak, freskoak, epa, tomateak, freskoak, tomateak, ase gozoak, gorriak, eta freskoak gainera, juhu! Tomate merkean! Aixue! Amona Martzelonen baratzetik, tomateak bildu ditu, saltzeko, tomate freskoak eta merkeak! Zagarrak! Tomateak! Zagar, bolobilak, zagarrak! Tomate merkeak, zeinek nahi, tomateak! Zagarrak! Txirri, Zer? zagar horiek ustelduta zaudek. Ustelak... Proazake horrek! Abraxo bizto. Nahikoa, Mirri, nahikoa. Azkenean, gaizki egiten ageri gara, nahastuta gaude. Produktu zoragarri hauek saltzeko dira, eta ez elkarri botatzeko. Egia. Gainera, zagarrak eta tomateak kombinatuta, entzalada, bikainak prestazitezke, Kolonia! Freskoa! Kolonia! Parisetik ekarritako kolonia freskoa! Kalera txukun ateratzeko! Kolonia! Freskoa! Kolonia! Parisetik ekarri dut! O de pochas! Zagarrak! Zagar bolobilak! Aixo, senyora, azoka plaza zikintzen ari zara, Abraxo bizto. Nahikoa! Kompetentzia absurdua egiten ari gara, demontre. Egia, indarrak batuta merkatagune potentea egin dezakegu. Perfecto. Badakit, zagarrak, tomateak eta kolonia kombinatuta,
Entsalada perfumatua asmatuko dugu. Komoneko papera! Paper leuna! Erosi Pepilloren komoneko paper aromatizatua! Komoneko papera! Paper aromatizatua! Erosi Pepilloren komoneko papera! Komoneko papera! Ikaragarria! Lagunok, bukatu dira ipurdiko minak. Bukatu dira kaltzontzillo eta kulero zikinak. Erosi Pepilloren komuneko paper aromatikoa. Zagarrak! Txipiron, geltokia txorrikorta baten moduan uzten ari zara. Benetan ikuskizun tamalgarria egiten ari gara. Exactamente. Entsalada egin beharrean, porrusaldak alanta egin diagu. Komoneko papera! Mirri, txiribiton, gure merkatalgunea frakasu itzela izan da. Eizkerrak oraindik abesti asko dakizkigu. Baiek dena konpontzeko balio dite. Esate baterako, Eibarren gaudela aprobetxatuta, argizago ze kantu egin behar den. Ze? Jose Mondragon! Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geurean bezako tamonona, hain bere targala. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txuliano. berrogeta mar erralde zerbait gutxiago. Erratako pisu eta monona pixaturik dao. Ai, si, Ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txuliano. anaiari bialdu notxan erregalu mortzila. Espainiako ipatuta monona, Andabil mutila. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txuliano. surmitz eta belarrixak ondo gordetako. Auzoko gentientza monona, San Cristobaletako. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txuliano. Ai, kaixo arratsalde on berriro. Ei. Bei.
Baina, ze, lotxatiala, goi. Baina zergatik, nire begira daudelako. Aizu, baina gure lagunak dira. Kaixo esango digu, ea. 1, 2 eta 3. Entzun diezu? Ea, kaixo! Oso ondo! Bueno, ba orain, esan, nor zaren? Zezu, nor zaren? Nor zaren! Ez dira zulertu. Zan nahi dut, izena, bota izena. Niri izena, niri izena, niri izena. Kontxo Eldi, ez duzu gogoratzen nola duzun izena? Ez da niri izena, zuri izena. Orain zer gertatzen da? Ez du gogoratzen. Nola da posible? Ez duzula gogoratzen nola duzun izena? Bueno, hori gertatzen zaizu, barazki eta fruta gutxi jatagatik. Baina hemen daukat. Basu hau, eta baso honetan zuku berezi dago. Bai, frutukin egindako zuku bat da. Ea, edan. Ze hona Elgi! Ea, orain, izena... Zer? Ez dugu gogoratzen Elgi! Tira, zuku gehiago, ea. Ze hona Elgi! Orain bai. Izena da... Ez dugu gogoratzen Elgi! Zuku gehiago. Tira. Listo. Ja, ze hona dago. Ea, orain, lagunduko bizut. Zuri izena bezazten da. B, gero oz, o, B, o, B, o, bo, bobo! Nire izena gogo da! Txalo bat emango diogu, oso, onda. Bai. Zuk bobo izena duzu. Eta zu? Ni, bai. Ni, bai. Zuri izena? Kontxo, nire izena? Ez duzu gogoratzen? Txon, nire izena? Ronaldinho. Ez da Ronaldinho. Etxon, zukua. Ez dago zukurik. Hori gertatzen zaizu. Fruta eta garazki gutxi jateagatik. Tordu nola egingo dugu nire izena gogoratzen? Galdetuko diet. Aizue, nola daukadan nik izena? Eskerrik asko. Jo, Elgi! Elbi naiz. Eta ni? Eta zu. Nola da? Jakina, bo. Aiba, eta ni? Elgi! Hori, Elbi. Eta ni? Aizu, hemen zerbait arraroa gertatzen ari da. Guazen kanpoa, ze erosi behar dugu fruta eta barazki, eta honekin memoria berriro harrapatuko dugu. Ea, agur! Bere, zuekin, eskurantza, eutxi hore! Alde batera! Beste aldera! 3! Bat! Vuelta! Eta aurrera! Hala! Alde batera! Beste aldera! Alde batera! Berriz lengoa! Eta orain! Vuelta!
Oso ongi, alde batera. Beste aldea. Venga, aldea. Berriz. Buelta. Alde batera. Hoi, beste aldera. Eta, ez. Alde batera. Beste aldera. Alde batera. Eta, zutera. Buelta! Oso ongi, txalo ongi bat agintako, txalo ongi bat. Eta beste bat arte, aio! Au! Hautsi! Argitau! Atxilipun! Geltokian egingo dugu txispun! Ongi etorriak Ozeko lurraldera. Herrialde honetan, pertsonaia xelebreak aurkitzen ditugu. Adibidez, ojalatazko gizona! Ojalatazko gizon tristeaz aparte, oianeko erregea ere badugu. Leoi beldurtia, Bikote esperpentiko honez aparte, hemen dator kategoriako txorimaloa! Baina, zer gertatzen zaio txorimalo lerda honi? Gizajoak ez dauka bururi. Alegia, ez da esertaz enteratzen tonto kompletoa da. Miau! Patetikoa zarete. Patetikoak! Markatu dama agurgarria, baina bi hauek ni baino askoz patetikoagoak dira. Ez dago konparaziorik. Ale, hirura batera ikusita negar gurea ematen duzue. Ojalatazko gizonarekin hasiko naiz. Beste biak, hospa! Alde mendik! Hospa! Hala! Ia ba. Eta zu zergati daukazu txotxolo aurpegi hori? Auskalo, distiratsua naiz, altua, guapoa, zintzoa, jakintsua, estudiosoa. Bla. Orduan zein da arazoa? Ez daukat bihotzik, bihotza galdu dut, eta ez dakit maitasuna zer den. Oi, nik maitasun kontuetan ezin dizu lagundu. Agian neska mutiko hauek espezialistak izango dira. Hala? Bai, zuek lagunduko aldira zue bihotza eta maitasuna berreskuratzen. Seguru? Bai!
orduan, zuetako lau beharko ditut, 4 laguntzaile. Ea, etorri, 1, 2, 3 eta 4. Zu atzera, hauek nahikoak dira. 4 nahikoak dira. Horixe, barkatu. Etorri nirekin. Jarri nire bi albotara. Nire bi albotara jarri. Begiratu jendeari. Zuek nik egiten dudana egingo duzue. Eta gero zuek denok jarri ara begira. Zuek denok hauek egiten dutena egingo duzue. Ados? Ados ala ez? Tira, begiratu ondo. Orain zuek. Nik orain. Zuek. Zuek. Denok. Denok. Iupi! Birreskuratu dut bihotza eta maitasuna! Mila esker lagunak! Esan dizuet, Ozeko lurraldea txoropitoz betea dago. Gontxo, Mixifu, da zuri zer gertatzen zaizu? Nehoi kakatia naiz, ez daukat balorerik. Nahastuta zaude. Balorea behar da tonto planta horrekin ibiltzeko. Baina nik ez dut beldurtia izan nahi, nik kementsua izan nahi dut, adorea nahi dut, korajetsua izan nahi dut. Niri zuri ausardiatzei pitorik inporta. Galdetu kuadrilla honi. Ideia bikaina, kuadrilla, zuek lagunduko aldi da zuek. Korajea errekuperatzen. Ausardia berreskuratzen! Itxoin! Sortzi, basapisti arriskutsu behar ditut, Ea ba, zein datozen? Torri, hontza! Ea, torri! Hoxe, nirekin batera etorri, Ea ba, torri! Ea ba, bigidetxe egingo du, jarri hemen, nire inguruan. Jarri, batzuk hemen eta beste. Bai, zuek ere bai, batzuk. Ara, iko ditugu. Ausardia berreskuratzeko ariketak, Nik egingo dut aurrena. Gero zuek erantzun eta gero zuek guztio konpromesuek ere bai, Lehenengo ariketa, horroa hundia egiten dugun, Ea, nik aurrena, Ea. Ea, zuek? Ea, bigarren ariketa badakit. Tartzanen, jarri hemen, bestela, jendeak ez zaituzte ikusten. Tartzanen oiua, ea. Zuek! Zeibartarrak kategorian ausartak bai, Azken ariketa, Balentriaren gailurra, Euskal Irrintzia, Zuek! Jopi, berreskuratu dut, Balentria zuei eskerrik esko, baina jo. Kampa!
panorama. Ze panorama. Honek zirko ematen du. Ara. Falta zana. Txori malo lerdoa. Zer, dena ondo? Ze inkompetentea. Zu gutxienez 12 bat lagun beharko dituzu ganorazko zerbait egiteko, ezta? Hala. Ixo! Buru argia izateko, matematikak errepasatu behar dira. Kuaderno honetako eragiketa guztiak asmatzen badituzue, Txorimal honek bere inteligentzia berreskuratuko du. Hasi egingo gara! Bi, gehi, bi... Lau, gehi, lau... Bost, gehi, bost... Eta orain, azken galdera! Munduko zailena! Bat, gehi, bat... Beno, badirudi azkenean nozeko arazo guztiak konpondu direla. Adios! Eta zu nortzara, artista? Eskeleto tontoa. Mundu guztia beldurtu nahi dut. Hori ezinezkoa da, zu pena ematen duzu, pena! Aizue, ez dut beldurrik ematen. Beldur pizka bat ere ez? Kaka zaharra. Orduan bukatu dira gaurko kalenturak eta abenturak. Tira, kuadrilla, zer moduz pasaduzue? Nola? Tira, primeran, ba orain, agur esateko ordua iritsi da. Tortolikan joango gara egozean. Ez. Orduan, barrebusean. Ez. Orduan ze, olentzeroren asto gainean igota.
eta ez. Aizue, esango aldiozue moñoña honi nola deitzen den Euskal Herriko tren jator eta politena? Txu! Hori da, izue, Felipe Nigota joango gara urrengo geltokia bisitatzera a toda máquina! Iepa! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Esastu lagun xarrak garela, denono bebearrez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Esastu lagun xarrak garela, denono bebearrez. Alza Felipe,